Eman gogor, hau ez da baleta! Ez deko zu potrorik! Nera mona emonton duzu! Altza zaite! Atxaikina dedikatu! Eman gogor, hau ez da baleta! Ez deko zu potrorik! Nera mona emonton duzu! Lorea, 26 urte, kirolaria. Daniela, 3 urte, kirolaria. Yolanda, 42 urte, kirolaria. Elena, 61 urte, kirolaria. Ez daude bakarrik, haiek bezala, emakume askok egunero lan egiten dute, gauzak hobeto egiteko gogoz. Borrokatu, korrika egin, jauzi egin, driblatu, irristatu, pedalei eragin. Hori guztia egiten dute Andre gisa. Hori ez ezik, lortutakoaz harro daude, nork bere helburuak dedikazioz eta begirunez lortzen. Sestaok 27.000 biztanle izanik, emakumez osatutako 78 kirol talde ditu. Gaur egun, 4.500 emakumek baino gehiagok, kirola euren kontua ere badela erakusten dute. Sestao orain, emakume kirolariei esker, hobea eta sestaoagoa da.